aurtengo gaize Durangoko bombardaketien 75. urte horrena da. Eta gai horren inguruen kultura egitarau zabal bat antolatu da. Egia da, zilarraztea martxan da bilela, eta horren adibide argi die Durangoko eta Iurretako ikastetxeak, ez? Hasi martxoan zehar, ibili dire eta da bizo nino interbentzio didaktiko baten bitartez, Udaberririk Ankerrenako Mikia eta Durango 1956 elkartak egindako dokumental baten bitartez, zilarraztearen inguruko gaia Durangoko bombardaketa lantzen. Horregaz batera, beste zilarrazteko beste ekimen bat martxan da, M51 memorian izenburupean edo ezaguna indan instalazioa, Txelu Angoitiaren instalazioa, Santa Susanan ikusgai deko zuena. Astelenetik ostiralera ordutegi arratsaldekoa da, 6:30 8:30 bitartean, eta zapatuetan edo jaiegunetan goizeko 12:00 ordu bietara, eta gero arrastien astegunetako ordutegi berdina, 6:30 8:30. Zilarrazteaz izanetik literatura eskoliak bat egin dugu. Eiteko modu egaz eta gitarra egaz, eta urtengoa bombardaketak izinde, guri bururatu jakun munduan zehar poblazio zibilearen kontra egon direzen bombardaketei buruz munduko idazleek eta euskaldun idazleek zer idatzi deurien berbagai hartutea. Eta orduen zapatuen egingo dugune da, 1920an Arrifen, espainolek agindute, poblazio zibilaren kontra egindako bombardaketa aretan dianuntziok zer idatzi zeuen hartu eta gaur egunera arte poblazio zibilaren kontrako bombardaketan zer idatzi dan aztertu egingo dugu, eta tartean zelan ez, egongo da, Cesar Vallejok Durangoko bombardaketari buruz idatzitako poema luze hori. Eta hori izango da literatura eskolak aurten zilarrazteari ingotzen ekarpena. Ondara urte saiatu egin liburu bat kaleratzen, Eskosune Kontemporie, liburuzka txiki bat kaleratzen duen Durangalde gerragaraiko historiarekin. Horrengoen jala lortu dugu libururik burutzi eta kaleratzea, eta baita ere, ondara eta irurte egin zen dokumental bat, Errabarrenak etxeratu bat dokumental bat, zoitzarrez, aziente teknikoa dataztela, aportu zen dokumentala. Eta hori lortu dugu Pablo Gaitanendiaren bidez, dokumentala berriro eskuratzea, ez da dokumental berdina, baina dokumentala aretan oinarrituta, Durangoko bombarderiko dokumental hori berriro aurkeztuko dugu egun honetan. Hori da, horrengoz bintzet, asignatura pendientan desarrotzeko asmoarekin antolatu guztien egintzariak. Gure alegina izen da hasiera batetik eikie olako hurbilketa estetiko bat, olako egoera terrible baten inguruen dauzen sensazio edo, ez? Egin dugu irakurketa bastante sensorial bat. Alegin jugara ez izeten oso historizistak, ez oso narratibuek, eta gure disiplinetatik horrutzen dugu, pintxuriaz, bidizuaz, musikier eta berbiaz, bilurre eta terrori edo esatu jakun argudik, horri hurbilketa bat egin. Hola, kutsu zen. Asunto da, guk lurra astinduz hasi ginean sortzen, sortu genuen urrian kaleratzeko, 1958ko enkargu bateri forma emonez eta euri esker eta guztiak esker sortu genuen espektakuloa. Gau hartan ikaragarrizko hotz egin jenaban, eta gelditu ginen arantza batekin berriro merezia bala espektakulo honek forma edukitzea, baina aretoan, toki itxi batean. Zepintzatzen genuen historiak aukala merezia bala errepikatzea. Eta zilarrazteari amaiera emoteko eta Durangoko bombaketaren urte hurren eguna bera martxoak 21 izenik, martxoan 21 arratsalderako ibilaldi kultural bat prestatu dugu. Arratsaldeko 6:00 hasiko dana kurutziagatik, eta geldialdi desberdinak eukingo deusenak. Geldialdi berak arrazoitu edia da, gelditzen den tokietan gelditzen da bombardaketaren testuinguru horretan,
leku esanguratsuek edo izen zielako, kasu alde batetik Gurrutxagan aurkezpena egingo da, gero Santa Susanara joango gara, eta Santa Susanan Txelu Angoitiaren instalazioa M31 in memorian ikusiko dugu. Ondoren hortik, Agurbe Karrik Antzerki taldeak bideratuta, San Agustin kulturgunaren aurrean Karrik Antzerki taldeak antzeslen zatitxo bat egingo deu. Hortik, Nebers ikastetzera joango gara, bertan emakumeen kartzela eta esklauen kartzela egon zan bebai, eta bertan Kriskitin dantza taldeak zerbait ikuskizun antzeko bat prestatu deu, eta kasu honetan Egoitz Esturo Kriskitin dantza taldeko kidea bai hemen dauenez, eta esanduko esku zer egingo dauen bertan. Txotxek komentu dauen moduen, egune bera importante izan, baina ondorengo urtiepe gauza asko esango dabe. Eta guk hartuko dugune da, bertan egon zala emakumien gartzelie, eta azken baten, gerra honetan emakumie izan zen pizkat biktima astuenetariko bat, eta beraiei omenaldi batek gure dotzau, dantza ikuskizun montaje baten, eta bertan bizi izan egunerokotasunek eta gauza latzak aleginduko gara dantzien eta mugimendu eta musikin bidez plazaretzen. Eskurdirantze hurbilduko gara, bertan bideografikek testigatzen inguruko montai bat aurkeztuko deu, eta hortik Andramarira, Andramarin bukatuko da oraimen ekitaldi bat egaz, eta oraimen ekitaldi horretan gauza desberdinek egingo dire, testu irakurketa dramatizatu bat egongo da, Bartolomertziako biolontxeloak bai egongo die, bertsoak abestuko die, hainbat parte hartzaile asko eta ekimen asko egingo dire oraimen ekitaldi azkeneko horretan. Eta horretako parte hartzaileetako bat abendeko gu, Ander Artxiga da. Egingo dugune da, lehenengo Xabira Morizak idatzetako orduan berbar kantoratze banien Durango Bonbardakateren urte horrena. Morizak idatzea zen bertso batzuk horri buruz, da nik jarri nintzen musika bat. Hori urte desberdinetan abestu egin da, orduan egingo dugune da, bertso horrek eskarnek irakuriko ditu bertso batzuk eta biolontxero taldie, musika eskolako biolontxero taldiek lagundu gutzo doinu batekin. Beste modu batera, bertzoi beste modu batera espresetako. Eta gero, Durango 1996 enkargu zen genduen beste unain bertso batzuri musike jarriz, edo alderantziz nire musikari unaik bertso jarriz. Beste abesti bat egin genduen, eta abesti egun honetarako eindotena da abesti horreri konponketa batein, biolontxelo taldea konponketa bat idatzi dut, beste modu batera abesti hori eskintziko. Aurtengo zilarraztia antolatzen ibili garenak, bakotxak bere ekarpena enge, alixen dauen neurrizen eta moduen. Berbaro elkartie, Gerediaga elkartie, Durango 1996 elkartie, Plateruena, Anboto Aztekareze, Durengoko Fray Juan de Zumarraga institutue, Maristak, Jesuitak, Ibaizabal ikastolie, Izurretako Orobiogoitia institutue, Kriskitin dantza taldie, Karrika antzerki taldie, San Agustin kulturgunie, Bartolomertzia musika eskolie, literatura eskola eta bideografik. Eta gero hainbat edo beste hainbeste norbanako, ezta? Peru Madalena, Padi Rekalde, Gotzon Garizabal, Ekaitza Jarzauena, Peio Salaberria, Eskarne Aroma, Ander Ersilia, Txelo Angoitia, Jone Bonitxera, Itziar Zilioniz, Unai Turrea, Gehiago Ramarri, eta bar, ezta?